asmoa hainbat eta hainbat taldek eta lagunek euskararen alde egiten duten lana aitortzea eta saritzea da. 2013tik euskaren alde denetariko arlotan lan egiten duten norbanako eta taldek eta elkartek irabazi dute. Aurten euskara saria udalerri euskaldunen mankomunitateari emango diogu. Izan ere, UEMaren helburua eta gurea berbera da. Euskal Herri euskalduna lortzea. Bide horretan, urratz garrantzitsua egin dute. Instituzioek dituzten sasi elebitasun politikak agerian utzi eta euskara hutsean funtzionatu daitekela erakutsi dute. Jaukitzu jaunen ustez, ezinbestekoa dira honelako urratzak. Gaur egun indarrean dauden hizkuntza politikek ez bai dute bermatzen euskaldunok euskaraz bizi ahal izatea. Horregaitik beharrezkoa iruditzen zaigu mugak eta elebitasunaren diskurtso faltsua gainditzea. Udal administrazioak lan handia egin dezakela uste dugu. Kiroldegiak, liburutegiak, udaltzainak, autobus zerbitzuak. Nahita ez euskaldundu beharko dira euskaldunon hizkuntza eskubideak bermatu ahal izateko. Tamalez ez gara garrantzi horretaz ohartu garen bakarrak. Izan ere, azken aldi honetan Espainiar gobernutik heldu diren helegiten jopuntua izan dira. Bide honetik zoazten seinale. Horregaitik guztiagaitik, UEMaren lana saritu eta zoriondu nahi du. Gune euskaldunei utziz eta berriak zabalduz lortuko dugu Euskal Herri euskalduna irabaztea. Eskerrik asko. Eskerrak emotiz, sarionegaitik. Udalerri euskaldunen mankomunitateko zuzendaritza batzorde guztien izenien. Guk azken batean, 71 udale ordezkatzen duguz, 71 udal dire mankomunitate horretako partea, eta zuek esan duzuen hildo horretan lanean aleginik ingabiz. Gure bigarra azken batean arnazguneak defendatzea da. Arnazgune esan dute Amazonia lurren birik edan modun, arnazguneak euskararen birika diren guneak direla. Eta, gure helburu nagusietakoa da, arnazgune hori eustia eta zabaltzia. Arnazgune gehiagoan bile bagagiz, Bilboko jai girera etorpen bagara, garbi dagoena da, euskerin arnazguneak gunea useko ditzakela. Euskerik berezko izaerineko gunea.